izango goan jauna, Anizeta, Jesusa, Mari Carmen, Sasi eta Aiaztui familian irrakoak, Carlos, Juana, Guillermo, Antoni, Patxi, Garbine, Agustin, Irigon familian irrako Maria, Inazio, Guillermo eta Patxi, Rosa, Iker, Iturbebeko baserrian irrakoak, Gregoria, Dolores eta Erzolegi baserrian irrakoak, Beibakar baserrian indakoak, Zabaleta baserriko Valentin, Palmira, Asen eta Josemari, Txaburu beheko baserrian indakoak, Genaro eta Eroteina. Pana jarra, hauen guztien lehona, otoiz bat, zuzentzen dizugu. Sasi eta Mendezue irugarren 180 Hor duzue eratia horren laugarren saikatoa Horato Eta korrikalari bat baina ez da geratzen. Saikatu da Mikel. Zaunintza mendia. Domina eta garaikurra. Bira aznea. Giri moko egoera horrezu Iñaki Zabala Domina. Biartzen. Iñaki komundo esatio bezala. Zoriona gainoa. Lehenago be, holako balentriak, eginda dago Ainhoa, estatu mailako txapelduna, Ainhoa Sanz Urretxuarra. Ia zamaia iturri izan bazan, aurten Maialenek hartu jo lekua, eta ez dakit ertxo bat do. Abestuko duen ordu zueinaki, Zabalarekin. Urtero legez, San Juanei ere, aurten egin die
txapelketan lagundutako guztie milaka musu ama bi urtez zure barnean ta ez naiz ezeren kesu zure babesa eman didazu eskerrik asko Urretxun.